Ongietorriak gure lehenengo bideotutorial mintzatu honetara. After Effectsen lanean aritzeko egin behar den lehenengo gauza beti da konposaketa berri bat sortzea. Horretarako, konposizio berria sortzen da eta hemen irekitzen zaigu leiho hau nun aukera ezberdinak ikusi ahal ditzakegu. Lehenengoa da konposizioaren izena, izenburua. Kasu honetan jarriko dugu froga bat. Atal honetan agertzen dira tamaina eta pantailaren konfigurazio ezberdinak. Botoi honetan presets batzuk daude, NTSC eta PAL, telebistarako batez ere, HDV, DVC Pro eta retabar. Normalean HD-en lan egiteko 1080 progresiboa erabiliko dugu. Botoi honekin blokeatzen duzu proportzioa, hau da, zabalera handitu edo txikitzen badezu, altuera ere proportzionalki aldatuko da. Beti ere badago aukera eskuz tamaina eta proportzioa sartzeko. Hemen pixelen itxura erlazioa edo relación de aspecto aldatu daiteke. Oraingoan ez naiz honekin asko luzatuko. Normalean pixel karratuak erabiltzen ditugu, baina begiratu zuen kameren jarraibideak edo ondo aztertu erabiltzen ari zareten bideo materiala, pixel itxura erlazioa egokia erabiltzen ari zaretela ziurtatzeko. Hemen aukeratzen da frame rate edo zenbat fotograma segunduko ikusten ditugun. Bideorako normalean 25 fotograma erabiltzen dira, 24 fotograma segunduko normalean zinemagintzarako erabiltzen dira, eta aukera ezberdinak daude, 29, 30, segun eta ze formaturako eta ze merkaturako ari zarete lan egiten. Bideorako normalean guk 25 fotograma segunduko erabiltzen dugu. Baina baliteke animazioa egitea eta frame rate txikiago bat erabili behar izatea edo nahi izatea, adibidez, 12 fotograma segunduko. Azken atal honetan resoluzioa aldatu dezakegu, normalean osoa utziko dugu topera, eta hemen daukagu aukera hasierako timekodea 0 edo beste zenbaki bat sartzeko. Hau bere erabilgarritasuna dauka, baina normalena izango da 0an ustea. Eta konposaketaren iraupena aldatzeko aukera. Kasu honetan, 2 minutu 25 segundu eta 0 fotograman dago, baina dozein iraupena eman diezaiokegu. Amaitzeko, fondoaren kolorea aldatzeko aukera. Normalean, segun eta ze tonalidadeekin jolasten ari garen, fondoa beltza edo txuria izaten da, baino baliteke erabilgarriagoa izatea beste dozein kolore aukeratzea. Parametro guzti hauek lanean zauden bitartean aldatu daitezke, asike ez larritu gehiegi. Eta momentuz hau izan da dena, laizter arte larrotxeners!